Mitoa, ipuina eta besteratzea desegin nahian, desipuintze gogorrenean sartuak gara. Desipuindegia deitu dudan irudi honekin, onera etorri dira bere etorkizuneko bilagun, Kili eta Queer, nolabait pandemiaren osteko erronkaz beteriko azoka hau berrasmatzera. Aurten azokarik bada, askok egin digute galdera, bai, bada. Garai ilunetatik hasi eta garaian garaikora. Baita aldirik zaienetara zein pandemia garaira ere egokitzen baldin bada. Bada azoka, Gerediaga elkarteak hainbat eragile, laguntzaile, babesle eta norbanakoekin lankidetzan ideiak partekatu eta elkarrekin hobetzeko egiten baldin bada. Bada azoka, bertan gozo lokartu barik egokitzen, hobetzen eta berritzen baldin bada. Beraz, hala baldin bada, bada.